Bakizu, ni Alex Tomaren naiz, historialaria naiz, eta zepaino lehen, mila ezker hona guneko mila txaratik. Jure lana berez, Federikoren irudi orokor bat egiteko, ni Federiko ikertzen hasi nintzenean, konturatzen nintzen, hainbat gai ikutzen zituela, ez? Eta azkenean guztia ordenatzeko eta Federiko beraren irudi bat egiteko, ba, konturatu nintzen fase ezberdinak zeudela eta fase bakoitzean hainbat informazio importantea zegoela, ez? Orduan berez, egin dudana izan da, hori, lau parte hauek definitu ditut hitz batzuekin, hola, batez ere irudia edo eskema bat egiteko buruan, ez? Irudi horrekorra egiteko. Lehen da bizikoa, hogei urte ingurte arte, baideusiz eta autodidaktika ditu dio. Zergatik, ba, baideusiz edo baideia da hezkuntza garekoa, edo batena zen, edo egiten zena, hiritar helduak sortzeko. Eta nire ustez, Federiko bai jaso zuen alde batetik egon zen hezkuntza sisteman, baina baita bere kabuz ere horregatik ere deitu diote autodidaktika. Eta, bueno, hogei urte dituen arte luzatzen da artea, eta horre aipa daiteke nire ustez importanteena da bere kabuz ikasten duela euskara bere aitaren iritziaren kontra, eta egiten dituela hainbat lan, eta, bueno, lan horiek, ja, bukatzen denean parte hau, eta euskaltzen dian, aurkezten dituenean, sartzen da euskaltzen dian, baina ja orduan, ja, heldua da. Horregatik bigarren fasea, deitu diote gaztetasuna eta kultura. Eta, bueno, horre euskaltzen diaren barruan lan egiten du, azkuek emanuke esaldu duen bezala, ematen dio eta argua akademia berrantolatzeko, horrekin batera ere Bilboko kultura giroan, baita Bilboko Ateneo berrian, antolatu zuen euskal ikertzatenen elkargo bat. Eta horretan, zeukan asmoa ja, goi mailako akademia bat aspektu ezberdinetan garatzeko. Bere asmoa zen euskara ez izatea ikerketa objektu bat baizik eta euskara izatea bitarteko bat kultura ekartzeko. Eta bueno, garai horretan gaztetasuna eta kultura hainbat idatzizko lan badaude, ze bera ere artista bazen, eta artisten elkarte batean bai idatzizun el simbolismo en la plástica, izeneko itxaldi bat. Bueno, gero beste baita poemak, eta gero hor, nik oso azkar botatzen ditut hemen bintzela da. Hor, badago puntu klabe bat eta dokumentu historiko gainera formaliki oso ona dela Villasante euskaltzaindian sartu zenean 1952an Federiko egin zion harrera ekitaldia. Eta harrera ekitaldi horretan kritikatzen zuen Eliza Katolikoak euskararekiko zeukan jarrera. Eta diskurso batean haiku oso txukunekin, hizkuntza ezberdinetan, grekeraz, latinez, eta argudio oso ongi formatuekin, baina kritikatzen zuen egiza, edo hausitan jartzen zuen, eta hartun ies egin behar izan zuen, ze akusatu zuten incitación a la rebelión karguaz, eta kondenatu zuten, eta oso urteko kartzelara, bakarrik diskurso bat botatzea gatik, ez?
Orduan zen, bera, akademiako kide gazteena. Eta, bueno, ba, egoera horretan, ies egin behar du. Eta, orduan, 25 urte haietan, ja pasatzen gara, hirugarren fase batera, dela, bueno, horri deitu diot, aurrekoa gaztetasuna eta kultura, ondoren aberria eta iraultza. Ze hor ja, bueno, ies egiten duen dik, exilioan dagoelarik, bai aritzen da, euskara sustatzen, euskara pues, giro, enpresarien giroetan ere sustatzen eta presentzia euki zesan, baita Agirrek, 1946an, berrez banaiz, antolatu zuen, bueno, Agirrek edo Eusko Gobernuak, antolatu zuen Kongreso Mundial Basko. Eta horretan bai Federikok parte hartu zuen ere, eta ja hor dut Federikok bai esaten zuen, hemen egoera honetan bakarrik daukago aukera bat, eta da erresistentzia armatua. Hortik entzuten diren herriak, eta aipatzen zituen israelitak, aipatzen zituen herri batzuk, jasarpen egoera batean zeudenak, eta erresistentzia egiten zutela, eta bueno, hor dut ja Federiko hasi zen hori planteatzen. Eta gero, Baskonia liburua ere idatzi zuen, kontestu batean, non Eusko Gobernuak eta PNV-ek ja zeukaten aktivitate askorik, eta bat zeudela ja beste belaunaldi batzuk zeo zer egin nahi zutela, baina ez da erreza zerotik abiatzea prozesu politiko edo prozesu nazional bat. Eta basuden talde ezberdinak, bakoitza bere ideiarekin, eta Federiko kontekstu horretan idatzi zuen Baskonia. Eta horrek eman zion euskal abertzalegoari, ba, nolabait etorkizuneko irudi bat, edo proiektu bat, edo hemen dara totalidad bat ordura arte egiten ari zenari, eta bide berri bat. Claro, horrek eragin zuen eta bilakatzea euskal erresistentziaren ikur nagusia. Eta hasi zen bera ere etan bueno, lanak egiten. Eta bueno, berak parte hartu zuen etaren bosgarren asamblearen bigarren partean, eta hor era antolatu zen estrategia eta egitura guztiak berak diseinatu zituen berak diseinatu zituen. Ondoren etaren baitan bai estizioak bueno, batzuk nahi duten modu batean egitea gauza, beste batzuk beste modu batean, eta bueno, hor Federiko kulturatik eta lan fronteen diseinua ekarri zuen, hortik irakurtzen zituen teorietan oinarrituta, baina berak teoria propioa eskaini zion Euskal Herriko erresistentzia orduan armatuari, ez? Lan frontena, baina bueno, gero joan zen bereizten, eta orduan bueno, orduan hainbat lan egin zituen, baina ipatzeko baita egin zuen 1971an fizika berriaren inguruan euskaraz, okerrez banaiz, lehen da biziko textu idatzia. La cuestión basca liburua, eta bueno, ekoizpen intelektual handi bat egin zuen, gero praktika, eta lehen baitan ere praktika zabalarekin batera, ez? Baina, aldi hau bukatzen da, 1977an, ez? Bueltatzen da Euskal Herrira, eta orduan errealitatea aldatua zen. Aurreko fase hauetan, orduan esan daiteke, aldi ekonomiko-historikoetan, aldi industriala zela, ez? Baina ja garatzen ari zen kibernetika zituen hainbat ondorio, ikusi zituen ondorio,
eta hasi zen kibernetika zer zenea saltzen, eta kibernetikak ekarriko zituen, etorkizunean ekarriko zituen ondorioen aurrean, euskaldunok zer egin zezaketen hausnartu eta ideiak proposatzen zituen. Importantzia handia ematen zion kulturari. Ze berak ikusten zuen zibernetikaren iraultzarekin, hainbat jarduera intelektual automatizatuko zirela eta hainbat beharko zirela pertsonak goi mailako formakuntza batekin eta batez ere inteligentzia maila altua dutenek gaitasun haiek egoera berrian optimizatzeko beharra ikusten zuen eta horrela horrelako gaietan jarrun zuen, ez? Orduan sortu zuen jakintza baita elkartea, Euskal Txaindiako literature batzordetik abiatuz. Eta horrekin, alde batetik, jakintza baita elkartean, ikide dugularik, antolatzen alde batetik, Baskoniako edo Euskal Herriko Hezkuntza Akademia, bai deia. Eta hor, bai ikusten zuen importantea etorkizunaren txat, ekartzea euskararen klasiko guztian, aztertzea, eta euskaldunen esku guztia. Eta gero, beste alde batetik, Baskoniako Akademia Helenikoa. Eta hor, ja, izan zen jardun bat, Europa mailan, grekerari eta greziari lotua. Eta hor, horren baita, bai lortu zuen Grezian, grekera klasikoa, grekera zaharra, erabiltzearen eta sustatzearen aldeko bueno, proposamen bat, Europa mailan ere eukizuna bere eragina. Eta horrekin, bere proiektua, bere azken proiektua, zen Sofokolisa, ja azken aipagaia. Sofokolisa da goi mailako unibertsitate edo moduko bat grekeraz, Europa mailan teknologiaren erronka hauen aurrean jendea prest egon zedin. Eta, bueno, orduan aipatzeko liburu batzu, La Nueva Baskonia, zela aurreko Baskonia liburuaren gaurkotxe moduko bat, Garaldea, non euskararen eta antzinako hizkuntzen harremanen inguruan aritzen den, Belatzen Baratza eleberri seria, Baskonia nio 2001 computer sor, eta gero, bueno, beste hainbat lan. Eta horrekin, beste dit, Federikoren ideia horrekor bat egin daitekela uste dut. Eta, bueno, ez dut nahiz esatiko behiri, bakarri bota ditut nintzela batzuk. Eta, horrein ikusko dugu Getxoko Udalak aterakako bideoa, non aipatu ditudan gauza hauek esatu dute modu duen. Atorizioa batean.